Eta gero ere, eskualde mailan, Zaldibarkoekin eta ez da izako askari batzukin ere, holako taldetxo bat ero genuen, LKI eta LZeko jentia, markinar batzuk dago ezen orduan, hor Zaldibarren lanian, eta abaden eskolan, abaden etxien edo itxen genuen, itxen genituen batzarrak, etxe onduko, onduan egon etxe batetan. Haneiten genituen, eskualdeko batzarrak, graba edo besti. Eta gero, esan da, orokorrean ere, Durango mailan, painoiz esan bat edo beste, mendixen eta kandistinitatean ere egiten ez, deialdeak itxen ziren hausao, eta gero, mendixen edo. Eta, orduan, zegoen sindikatu da, komisionez zan. Horre, komisionezen ja, nire nintzen afiliatu da, baina horren inguren ebile. Labekoren bat edo beste ere bat zegoen, baina hor pixka bat beti muga bat izan dut. Hirurogeita hamalauan uste dut, komisionez obrera zen, banaketa bat egon zen. Zehor bat zen PC-ren hildoa, eta bestatu batetik eskartearreagoak, EMC eta bat. LKI eta hauek alde bisetara koten zuten, beti ere alde batean eta bestean, eta ez da gizartan. Eta duan hor sortu ziren zeko eta kole. Eta hemen Durango aldean eta injarra zegoen. Baina, nik horretaz, esaten dut, 74an edo eratuko zela, eta ni 75ean hasieran, urtarrilean soldauzkara. Hor, soldauzka horretik, abenduan, 74an, bi greba nagusi egon ziren. Bata, lauan eskara bertzaleak ditutako da, eta 11akoa, askoz zabalagoa izan zena, besteok. MK-ak eta PC ere horretan ez dantzartu. Hori izan zen oso greba ondixo, manifak.